Hiru desioak. Ala bazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Ez dakit Euskal Herriko zein herritan gertatu zen. Kontua da, bazeudela senar emazte bat. Eta egun osoa pasatzen zutela batetik bertzera. Goizean goiz ernatu eta kafe hartzera joaten ziren. Eta kafe hartu bitartean beti edukitzen zuten ondoko mahaia solasgai. Ai, Inaxio, entzun aldezu. Berriz ere, bai, hauek sortia edukiko dute halako kotxia erosteko. Eta Inaxiok beti badakizue, atzetik. Bai, naska, bai, Fermina, guk halako sorterik bargenu. Bai, guk sortia, ez, guk dena desgrazia. Baina guazen etxera Inaxio, bertzela jende honen onduan egotiak urduri hartzen hau. Eta etxera joan eta bidean beti topatzen zuten baten bat. Oi, kusidaria, txakurra, earki pagatu eta hola mantentzeko, goztristia da gero Inaxio. Bai, neska, guk ere sios pixka bat edukiz gero, txakurre arro bat. Etxian onduan edukitzeko. Baina guk ez dugu sorteik, Inaxio! Batzuk sortiakin jaiotzen dira eta bertziak ez bakizu. Guk edukiz gero sorte apur bat. Nik ez dizut esaten asko baina apur batekin zeinen ongi biziko ginateken. Kontua da, eguna joan eta egunak etorri, egun batean Inaxio eta Andria joan zirela poieki ibiltzera basoan barrena. Talako batean, soinu arraro bat entzun omen zuten. Entzun aldezu, Inaxio? Zio zer, bai? Talako batian, agertzen omen da maitagarri bat, ta! Biak harritu eta gelditu omen ziren, eta maitagarriak alaxe esan omen zian. Kaixo, bikote? Gaur kontan, zuen gana hurbildu naiz. Izan ere, 3 desio ditut banatzeko, eta zuekin elkar banatu nahi ditut. Inaxioren aurpegia. Erraten duten ez ezkontza egunetik ez zioten halako irribarrerik ikusi. Eta Inaxio baietz, buruarekin baietz, arek hiruak nahi zituela. Zu iso, Inaxio, orain faltazena zen gure desiuak zu galtzia. Benga, guazen etxera desiuak hartuta. Ezakit nola hartzen dire, baina hartu zituzten haiekin desiuak etxera joan, eta Inaxiok zerbait erran behar zuen aldiro bestiak. Txt! Erraten dutenez. Andreura, etzen horren isilik egon, baina azkeneko 40 urtetan gutxienez. Hau da, jaiota gutxira. Egunaikoan, eta egunak etorri. Zalantzaz beteta zeuden. Keinu bitartez eta komunikatzen ziren, gauz minimo batzuk errateko badakizue. Baina ez ziren ados jartzen. Zer eskatu, 3 desio bakarrik dituzunean. Ta badakizue, egunak. Batzutan model pasatzen dira baina urteak aiskar. Eta denbora aintzinera joan ala. Azten zituzten tarteka desioak eta nahiak. Teun batez. Brazkaria prest, jarri ziren mailan, eta Inaxio, antxe, bere platerari bueltak eta bueltak ari zela, probatu, terran omen zuen. Ai, honek txorizo apur bat baleuke. Talako batian, txorizo muturra antxe plateria, zuek imaginatzen duzue ez da? Bere Andrea nola jartzen, normala, txorizo muturra, nola eskatu dezu txorizo muturra, zu, baina nola izan zaitezke horren tuntura? Inaxion disgustua, barkatu, zuri nola barkatuko izuz ba, 3 desio eta bat galdu behira, merezi duzu, xori hartuta zudurrako puntuan zintzilik gelditzia, tato. Bai, neska. Antxe gelitu zitzaio, sudurreko puntuletik zintzilik. Ikusi behar zen Andrea gaurtxe hartu zuen arnasa. Ai, kariño, erraten zion, ui ama, ta txorizo hartu ta tira, aizturrak ta labanak ta. Aizkola eta dena probatu zuten. Eraman zuten arategira. Deusere. Eraman zuten aizkolari onenengana. Batere. Azkenean, badakizu zein izan zen 3. desira, ezta? Bai, txorizua, sudur puntatik entzia. Zein Inaxio gixajuak, nahikoa zuen bere bizitzarekin txorizoa bat zintzilik edukitzeko. Egun hartatik aurrera, biziak berdin jarraitu zuen. Baina tarteka, irri eta malko artean, istorio hau bikoteak
gogoratzen zuen.